Oianeko zihanietan eder zihanik gorena Europako populietan famaturik uskualduna Uadago egerena Cantabriaren semia Glorious bere lurretan Beti libro egon dena Cantabriaren semia Glorious bere lurretan Beti libro egon dena
Buame derrigorrik lanik egin gabe, arraza berri hori bizi dirade, aberatzik horregatik ez da iurrere, aldi sortiak oro uiak dirade. Agur zuri jaunmera, kumpainarekin, zorrotzak hemen gira, urte berriaikin, zuetatzen deizugu, luzazo zagarri, zuri baieta ere, herritar orori. Apa, engoria. Bai. Cartahiru contra Pasapica. Escuita Esker. Escuita Hiru contra Pasapica. Pasapica, Vieta.
triple laueta. Esker, Esquim, Esker eta hiru. Esquim.
Maideren nune bilten, ez ziuren ondun, ez eta una giler, nahi esilun. Üstüken baldin badu, irik dielen ondun, ez ditzainala utzi, ebiltera kanpun. Oia hizpa faltxia, oi hilotxagarri, enez zopaunen jaten, beti zan izari. Sortu hintzen asuri, zaiteko ardi, bena beldur nuen egin izalari.
dakidun zari.
Elai dantza taldea, txalo bero bat! Mundiala, hileak puntan, askori. Eta orain, amaiera puntura heldu gara. Eta amaiera puntu honetan, hasteko, lehenengo platerra izan den Turkiari ere txalo bero bat eskatuko dizuet, oroigarri gisa. Turkiarrentzat, Nestor Basterretxeak eskulturgile bermeotarrak egindako oroigarria eta lora sorta. Txalo bat eroentzat. En agradecimiento, la escultura que el escultor bermeano Nestor Basterretxea realizó específicamente para este festival. Un fuerte aplauso para el grupo turco. Eta une honetan, omenaldi berezi batera heldu gara. Urteetan zehar, Elai dantza taldeak, antolatzaile eta zuzendari handi bat izan du, bizi izaten ari zareten jaialdia antolatzeko eta bide honetik eramateko. Urte mordoa, egonda, orain omenduko duguna, Elai batzen duen jendetza hau errepikatuz urtero hemen agertzeko eta barrutik ikusten ez den sekulako lana egiten. Llegamos a un momento de homenaje, un homenaje especial a una persona que durante muchísimos años ha llevado su vida voluntariamente dedicándose a la organización de este festival, aquí en Portugalete. Pido un fuerte aplauso para José Ignacio Beitia. Fruto del trabajo que José Ignacio ha desarrollado durante muchos años, nuevas generaciones recogen el testigo y el año que viene volverá a repetirse. Será el Festival de Folclore número 40 organizado en Portugalete por el Elai. Besterik gabe, eskerrik asko guztiei eta zorionak ikuskizun honen lekuko izan zaretelako. Hurrengo urtera arte, txalo bero bat zuei!